Kaixo, hemen txirula bat nola egiteko bideo bat ekarri dizuet. Lehenengo bakarrik behar dira artaziak eta pajita bat. Lehenengo pausua, koska egin behar dugu hemen. Baina koska pizka bat. Orain puntak moztu. Orain hemen zulotxoak egin behar ditugu. Nik ja daukat preparatua eta ja horrekin joko dut. Vamos a tocar un poco de música, con unas copas y un poco de agua. Kaixo! Calcetillas. Kaixo laguna, espero dut ondo pasatzean kuarentenean, eta ni abesti bat egingo dut estrellitarena. Horrela da. Kaixo itxian, egin dut maraka. Gustatzen zaizu? Babaitu soinua. Agur.